Guratrans proiektua proiektu europear bat da, 4 arlo ezberdin hobetzeko alkarlana egiten delarik administrazio ezberdinen artean. Non 3 lurralde ezberdinetan lan egiten den, Nafarroan, Gipuzkoan eta iparraldeko Hego Euskal Herriko alkartearen artean. Berton lan egiten diren errekak, Ugarana erreka da, alde batetik, sortzen dena Atxurin, Nafarroan, Tantxarineatik sartzen da iparralden eta Donibane Loitzunen itsasoratzen da erreka hau. Bidasoa erreka baita ere, Baztanen sortzen dena, eta Hondarribi eta Hendaiaren artean itsasoratzen dena, muga eginez lurralde ezberdinen artean. Urumea ibaia, Ezkurran sortzen dena Nafarroan, eta Donostiako hirigunean itsasoratzen dena, eta Oria ibaiaren iturburu diran Araxez erreka, Tolosan bat egiten duena Oriarekin, eta Leitzaran erreka, Andoainen bat egiten duena Oriarekin. Helburuak zeintzuk dira Guratransenak? Alde batetik, uraren kudeaketarako azpiegitura ezberdinen koordinazioa, uraren erabilera eta kalidadea hobetzeko kudeaketa aurrera eroatea, eta erreken berreskuratze lanak aurrera eroatea. Baita ere, kontutan eduki behar dugu, eta oso puntu garrantzitsua, helburuen artean, da gizartearen eta pertsonen parte hartzea eta sentsibilizazioa gure errekerekiko. Eta guzti hau aurrera, helburu hauek aurrera eroan ahal izateko, jarduera egokiak sustatu dira azken urte hauetan. Comme dans tout projet transfrontalier, il est important de connaître les bons interlocuteurs de chaque territoire partenaire. Guratrans n'échappe pas à cette règle. Les 4 cours d'eau impliqués dans ce projet traversent 3 territoires dont les compétences, les pouvoirs de police, les outils de gestion de l'eau et les réglementations sont différents. Un bassin transfrontalier est donc quelque chose d'assez compliqué à gérer, excepté si chacun fait l'effort de comprendre le fonctionnement des autres partenaires. Au début du projet, personne ne connaissait vraiment l'organisation de la gestion de l'eau dans les autres structures de l'autre côté de la frontière, alors que l'eau est la même pour tous. Il est donc apparu nécessaire à l'ensemble des partenaires de procéder à un état des lieux complet pour chacun des 4 cours d'eau concernés. Sont ainsi étudiés pour la Nivelle, la Bidassoa, l'Urumea, l'Oria et ses affluents, les caractéristiques hydrologiques, le territoire fluvial, le milieu aquatique et le mode de gestion de chaque cours d'eau. À partir de là, un diagnostic a permis d'identifier les enjeux propres de ces rivières. Par exemple, les riverains espagnols de la Bidassoa et de la Nivelle ont pu comprendre l'importance de préserver une bonne qualité de l'eau, puisqu'en aval, elle est utilisée pour l'eau potable et la baignade. De même, des problématiques communes d'inondation ont pu être mises en évidence et doivent être traitées conjointement par tous les acteurs concernés, puisqu'une action en amont d'un cours d'eau peut impacter l'aval. En parallèle, dans l'optique de répondre aux objectifs du projet Guratrans, nous avons répertorié les rôles et compétences de chaque acteur de l'eau pour savoir qui fait quoi, comment et pourquoi. Chacun imagine facilement le nombre important des structures impliquées dans ce type de projet. Cela prend du temps, mais permet de découvrir et de comprendre comment est organisée la gestion d'un bassin fluvial transfrontalier. Cette gouvernance transfrontalière pose les bases d'un véritable partenariat plus armé et concrétisé par une charte. Azken urteetan, ibaien urkalitatea asko hobetu da, hori nabarmena da. Baina, biodibertsitatearen ikuspegitik, gaur-gaurkoz oraindik, ibaiak gune mehatxatuak izaten jarraitzen dute. Honen arrazoiak hainbat dira. Alde batetik, ibaia dituzten oztopoak, baita ere fragmentazio maila, kutsadura edo ibaiaren inguruan kokatzen diren espezie inbaditzaileak. Guratrans proiektuari esker, Euskal Herriko hainbat ibaietan ekintza burutu dira egoera hau hobetu ahal izateko. Horietako bat, hemen Leitzaran ibaian, Inturia presaren erausketa izan da. Presa hau, 20. mende hasieran eraiki zen,
12,5 metro zituen, eta garai horretan Donostiko trenbidezareko hornidura elektrikoarako bideratzen zen. Presa honen eragina handia zen bertan bizi diren espezie askorentzat, batez ere arrain espezie askorentzat. Horregatik, erausketa egin dugu. Erausketa 4 fasetan egin da. Lehenengo 2 fasea Guratrans proiektuaren barnuan. Eta hor egin dana da 12,5 metro horiek erdira murriztu dira. Hor urteetan sedimentua pilatzen joan danez, fase hauek pixkanaka egin dira eta altuera hori gutxitu pixkanaka. Ibaian ahalik eta eragin gutxiena eduki ahal izateko. Beste esperientzia mota bat izan da Urumea ibaian bideratu duguna. Kontutan hartu berdana da biodibertsitatea handitzeko ibaietan, gure ibai arroak oso heterogenoak izan behar dutela, ez esan nahi du horrek. Izan behar dute espezientzako babesgune desberdina dituen gune bat, ugaltzeko gune desberdinak heterogenoa izatea habitat hori. Urteetan egindana da ibaietan uholdegarritasun arriskua gutxitzeko, ibaiak eta arroak garbitu egin dira, egurrak eta kendu, eta oso ibai homogeneoak sortu ditugu. Orduan, Urumean egindan esperientzia pilotua pixka bat bide horretan joan da. Egindana da oso modu estrategikoan egurrak txertatu dira ibaian, eta hor ikusi duguna da hainbat espezieren bilakaera eta biodibertsitate handitzea. Beraz, esperientzia arrakastatsua izan da, ondorio positiboekin eta interesgarria bide horretan jarraitu ahal izateko. Conseguir una gestión más eficiente del agua y mantener su buen estado ecológico es otro de los principales retos que se plantea Guratrans. El modelo de gestión del agua de las últimas décadas ha variado y la visión actual propone un planteamiento mucho más global ligado a la sostenibilidad. El agua no es solo un recurso productivo, sino también un activo ecológico, económico y social de primer orden. Las directrices de la Unión Europea son claras en este sentido a través de la Directiva Marco del Agua. Guratrans incide en ese planteamiento dando además un mayor protagonismo a las entidades locales en la gestión de los ríos y del agua en general. Esa colaboración entre distintos agentes, administraciones públicas, empresas, ciudadanía, da un valor añadido a este proyecto. Se han llevado a cabo varios estudios en las localidades navarras de Lesaca, Vera, Doneztebe y Elizondo, relacionados con la gestión de la demanda y las tarifas de agua, así como con ecoauditorías en instalaciones públicas. Las conclusiones de los estudios realizados se pueden aplicar a muchos otros municipios y demuestran que centrarse en una gestión eficaz del servicio puede conseguir un importante margen de mejora, especialmente en localidades de pequeño y mediano tamaño. El abanico de acciones posibles para aplicar es amplio y en muchas ocasiones no conlleva grandes inversiones económicas, desde medidas sencillas que cada ciudadano puede aplicar en su hogar, por ejemplo, ahorradores de agua en grifería, conductas adecuadas y cambios de hábitos, hasta planes más ambiciosos de competencia municipal o incluso supramunicipal, como reducción de fugas y realización de auditorías. La combinación adecuada de estas acciones puede dar como resultado ahorros de agua situados entre el 30 y el 50%. En este sentido, queremos destacar la experiencia piloto realizada en Vera y Lesaca, que incide en el estudio y análisis de las tarifas de agua que pagan los usuarios. Para ello, se ha proporcionado a las entidades locales una herramienta que permite personalizar e individualizar la recopilación de los costes del servicio integral del agua y realizar simulaciones para conseguir un mayor equilibrio económico, social y de fomento del ahorro. Guratrans proiektuari esker, uraren kudeaketa hobea da orain, eta gure ibaien gaineko presioak eta eraginak murrizten ari dira. Gaur egun, egiazko koordinazioa dago uraren kudeaketan diharduten eragile guztien artean. Informazioak airinago ematen diote elkarri, eta jarduera guztien artean egiten dira guztion ondasun preziatua ura zaintzeko. Lurralde bakoitzean egindako jarduerek eraginik, ibai ekosistema hobetzen ari dira, eta hainbatek esku hartze izan dira. Adibidez, ibaia lehengoratzeko azterlanak, ibai ertzetan zugaitzak landatzea, edota Leizaran ibaiko inturiko presa eraisteko lehen fasea bertzeak bertze.
Jakin badakigu ez dagoela deus egiterik guztiok parte hartzen ez badugu. Hori dela eta ingurumenari buruzko komunikazio eta sensibilizazio ekintzak sustatu ditugu. Gizarteak ekin diezaion ekosistemak zaindu eta lehengoratzeko planteamentuari. Beti ere, urari buruzko zuzentarauek ezarritakoarekin bat. Datozen asteotan, Guratrans ekimenari lotuta ari garen herriok eta eragileok, mugaz gaindiko ibaien kudeaketa karta bat sinatuko dugu. Bide horri bat izanen da, jardun bide onak partekatzeko eta trukatzeko. Gure ibai arroen kudeaketa ordea proiektu honetaz haratago doa. Guratrans lankidetza aro berri baten hasiera bertzerik ez da. Aro berrian elkarrekin arituko gara, guztion helburuak lortze aldera.